鎖や
なたをねぎこさり集まきるこのなたをねぎこさり集まきるエルナスラが褒めたれたEverybody's heard about the bird. Bird, bird, bird. The bird's a winner when a bird, bird, bird. Bird is a winner when a bird, bird, bird. When a bird is a winner when a bird, bird, bird. The bird's a winner when a bird, bird, bird. When a bird is a winner when a bird, bird. The bird's a winner when a bird, bird, bird. The bird's a winner when a bird. Egunon guztioi eta ongi etorri lasaieko gosarietara, hementxe gaude, badakizue gaurkoan. Good morning, Vietnam! Gaurkoan zuzenekoa da, beraz, beti izaten da, baina gaur bereziki zuzenekoa da, eta, kontu teknikoa, pixkate konplejoagoa da, Hala ere hemen gaude, zuekin gaude, batzuek eskatu duzue, eta animatu gara, hemen gaur larun batean, zuekin gosaltzeko. Hemen txegea, Luken alde batean, kaixo Luken, egunon? Egunon, zemuz. Hemen txe, ondo. Hemen Txomin, egunon? Egunon guztioi. Eta Eder ere, kaixo Eder, egunon? Egunon. Bueno, lehenengo galdera, oraintxe 27 bat ikusle ditugu, jendea konektatzen doan eginean, por cierto, iruzkinak egiteko komentatzeko, arpidedunak izan behar zarete, beraz, arpidetu gure YouTubeko kanalera, ez dugu gauza askorik igotzen, baina igotzen ditugun horiek, onak dira. Beraz, galdera hau, hemen bideodeian daudenei, eta hor txatean, etxean zaudeten guztioi. Zer gosaldu duzue? Txomin, zer gosaldu duzuzuk? Ez dakizen bat urte izango dira, baina ez dut gosaria aldatu. Oloa. Intxaur eta maspasa batzuekin, baina oloa. Oloa, beraz, klasiko bat. Klasiko, bai. Ez diozu inoiz tostadaren bat edo zerbait gehitzen horrela pixkat, ez dakit, kolore pixkat, emozio pixkat? Ez, emozio badu berea. Noiz bait, pixat kakao zertxo bait ere bota izan diot, baina nahiko horrekin. Hori da. Luken, zuk zer gosaldu duzu? Antzeko beti bezala, kafesnea eta tostat mermeladarekin, osea, simplea, niona. Ederki. Eta Eder, zuk zer gosaldu duzu? Nik kafea besterik ez, gero nahi dut eskolara igo eta kontsumitu tabernan, orduan gozez igoko naiz eskolara, gero han pintxoak edo dagona, otxaski batzuk, dagona jatea. Hori da, izan ere gogoratu, gaur Proegaren aldeko taberna dagoela, baita ere konpartxaren aldekoa. Txomin, gero komentatu dezakegu pixka bat gehiago, baina Proegako tabernan biltzen den diru hori zertarako da. Ederri ordenagailu bat erosteko agian, eta mikrofono hon bat, edo zertarako da. Ez legoke gaizki egia zen, baina ez aurtengo Libanoko Frateli proiekturako, izango da biltzen den diru guztia, hortaz animatu, beharra handia dagota. Osondo, badakizu, hortxe, festa bai, eta baita ere gainera laguntzeko. Beraz hori, bikaina da. Hementxe, txatetik, hasi zaizkigu lehenengo mezuak, lehenengo mezua jarri digutena, has dadila dagoeneko publikoa alde egiten ari da, jendea zorabiatzen ari da, eta publikoa pixa egiten ari da. Iruditzen zait, gaztelaniaz badagoela, antzeko esamolde bat,
Nik ustean gazteleraz dagoela, Bai, ni gazteleraz agertzen zai, bai. eta zuk itzultzai Ai, automatikoa. balal! Bai, nik esan nuke baiet. Ikuste zu. Una, claro, jarri dut orain gainean, eta que empiece ya que el público se va, la gente se va. Jakin dezazuen, niri agertzen zaizkidala euskeraz idazten ez baduzue, niri euskeraz agertzen zaizkit. Kaskabil dugulako gaur ere, gero gurekin konektatuko da segundo batean Kaskabil, eta hori, itzula, benetan esaten dizuet, ia dagoeneko, increíble, zoragarria. Hemen ere, kontu gehiago, bizkotxo, tostada, aguakate, esnea eta urdaia azpiko, ema eta noak esaten dira. Edarki jarri dira. Hala ere, gero pintxo bat hartu ere, proide eta Hernan. Hori da, Kokila utzi. Hor, Txomin, pixka bat, bueno, badakizue, gure taldean bai Luken eta bai Txomin dira, bueno, esan genezake ilustratuenak edo, eta badakite pixkat danataz zeo zer dakite, ez? Txomin, kasu honetan, nutrizionalki, zer nolako oreka du Emma eta Noaren gosari honek? Gogoratzen dizut bizkotxoa, tostada, aguakatearekin, esnea, imaginatzen dugu behi esnea izango dela, eta oso eta urdali azpikoa. Ondo, gustora jamaldi badute, behon deiela. Proteinak, hidratoak, ez? Bai, baditu. Bizkotxoa da, bueno, depende, zema jan duten, etxeko haute den, edo erositakoa, eta baina, bueno, aguakateak baditu gantz, ezakit, onak, osasuntxuak, eta badakizu adituak ez garenok, akaso alako nutrizio, konturik ez aipatzea izan daitekela osasuntxuena, ez? Ederki, Txomin, hori da, entzun nahi nuena. Oso ondo, bueno, hementxea jendea animatzen hasten zaigun bitartean, komentatzera, gogoratu, gaurkoa zuzenean da, zuen iruzkinak, hementxea agertuko zaizkigu guztioi eta guri ere, eta irakurriko ditugu, eta partekatuko dugu zuekin, zer jartzen duzuen hemen, agian batek galdetuko duea non dagoen eneko momentu honetan eskolan dago, badakizue festa arratsaldean izan dadin, goizean gauzak mugitu behar izaten direla, eta hor izaten dugu gure eneko. Beraz, agian momenturen batean konektatuko da, baina, bueno, erreportari gisa. Tokitikan, pixkat komentatzen zer izango dugun. Gaur, Ederrek egingo du enekoren paper hori, egitaraguarena, ez da, Eder? Gaurko egitaraua zein... Egitaraua bai, baina enekon papera itea zaila da. Hori, peluka bat beharko zenuke. Bueno, eta beste gauza asko ere. Gauza hona. Bueno, kontatuko dugu. Baina partekatuko egitaraua eta komentatuko pixkat. Bai? A ver, uste, hori joan. Bai? Ikusten zuen? Epa. Ui, barkatu, Nik bai. Estudio modua. Bai, ez kontua da, hortxe. Barkatu, Bueno, hor, Kaskabil batu zaigu ere bideo deian, ikusi dezakezuenez. Eder, ikusten ari gara egutegia ez, egitaraua. Zer dugu gaurko? Bueno, hain dia, zuzenean gaudela ikusteko. Dira, zaila. 10 eta 10. Bai, 11 terditan hemendik ordu betera, hogei, festa hasiko da, ez dakigu zer egingo da, ezait, tamborra da, koeteren bat, festa hasiera, 11 terditan, bai? 11 gutxitan LHDBH eta batxierrekontzat inkana, 11 taberna irekiko da, bai, eta ni gosaltzen jarriko naiz, ordu hortan, bai, eta baita ere konpartxaren postua. Ikusi izango duzu beraz Eder, zuzenean gosaltzen, Hori da, hori bai izango da gosariak zuzenekoa, bai, hori bai. Bale, ordu bat aterditan apar festa, bai, atzo bate galdetzen zu batez ere lehenengo mailakoak, baino jantzia eta ekartziteken, aldatzeko eta, oso jartzen, bai, horri baino jantzian eta gero aldagelak irekiko dira, aldatzen. Gero paella,
Eta gero ja, pues, jolas txikiak, mus txapelketa, arratsaldean ozapia, margoketa, moto txapelketa, lautan, bai, ederra izaten da. Funky erakustaldia baita ere aurten, eta aurre urtetan hori egon da. Bai, zumba saioa, txokolatada, sari banaketa, ospakizuna, zazpitan, importante ospakizuna ere, bai, ospatzen ari gara eta ospakizunean jutea ere, garrantzitsua. 8 bingoa, ere solidario, ez izaten da bingoa. Bai. 8 afaria, disko festa 9, batzuk anuetara joango dira, bai, baina animatze dugu jendea anuetara joan beharrean, bertan gelditzen, DJ Mikeltxi gaur baina, DJ Mikeltxiren urte betetzea. Así que ikusten ez zutenean, zorion du. Bai. Bai, gaur da, bere urte betetzea, eta gurekin ospatuko du, bai, eskola. Zorionak, Mikel, bai, bideratzen. Hori da, bueno. Beraz, eguna... Gauza asko. Izango dira festa, Donostiko auzotako festa askok ez daukate olako egitarau bat, Hau da, izugarria, zer prestatzen den eskola honetan. Bueno, animatzen ari zaigu pixka bat gure chat hau, jende idazten ari da. Bueno, niri agertzen zait, erabiltzaile bat hola ezkutu batekin, horrelako armarri moduko batekin, eta oso izen luzea du, Lasaia Donostia zuzendaria 44-86, egun hon eta eskerrik asko tarte polit honengatik. Beraz, Ainhoa gure zuzendaria ere hemen dago, kontuz zer esaten duzuen, zeren entzuten ari da, eta hori, eskerrik asko Ainhoa, Kaixo Kuadrilla, Inigo eta Martak esaten digute Kaixo Kuadrilla, gora Lasaieko jaiak, Arantxa, gure gaina, nei ez dakizuei, txatean agertzen zaizuen, baina agertzen zaizkit, koro batekin agertzen da Arantxa. Zergatik, gure bigarren erregina, ze jartzen du koroa bi, hortxe. Eta Luken ere. Moto hartu eta txapelketara, Luken, 35, hau ez dakit, hau ez da agertzen, honi koroa ez zaik. Koroa hori gabe, bai, ez dakit. Eta Inigok eta Martak jartzen dute Kaixo eder, eta hola emoji bat irakasle batena. Laugetarrak izango dira. Kaixo Inigo eta Martak. Nik bai esan, hori lehen esan bezala gaurko egunean gauza pila ditugula, eta jende askoren lanari esker dela. Gauri ere galdetzen ziguten, astean zehar, ez aldezue gozaik egin behar, tal. Noski eta jendeak falta motatzen du, eta atzian dakana lana da, eta horregon beharra, eta gaurko egunak dituen gauza guzti horiek aurrea ateatzeko, jendearen ere lana, esfortzua, eta gaina voluntarioki egiten dan hori dago ez, atzean. Eta ikastetxea, baina baita ere ige, hanpa, baita ere konpartxa, saietarrak jartzen ditu edari batzuk, bono izar leku edo, ez, funky zea manaldia, eta zumba, eta gauza mila direla, gurasoen ere laguntza, eta bertaratzen garen guztion partaidetza, umore ona, eta, ez, espazio publikoa egiteko kriston aukera dugu gaur. Hori da, beraz, animatu zeitezte. Serio jarri atxomila. Eta etorrea, izotarteka ere serio jarri behar da. Serio jarri behar da, zeren, Lasai ikastetxea ere gauza serio bat da, eta serioa da ere historia, eta horregatik dugu hemen Luken gaur bere efemerideekin. Naiz eta, ederrek jarri dion Lukeni lan berri bat, baina hori gero ikusiko dugu, ez dakigu oso ondo egingo dugun berritasun bat, ederrek beti ideia berriak ditu. Ez dakitingo dugu. Baina funtzionatzen du, eta efemerideak, hau da, zer gertatu zen munduan, edo gure inguruan, duela urte asko olako egun batean. Adibidez, duela ez dakizen bat urte, DJ Mikeltxi jaio zen, hori da efemeride bat, beste hainbat ere izango dira, ez da Luken? Bai. Bueno, deixente ditugu. Gaurko egunean bat, ekarri izuet, nahi politia iruditu zait, oin dela 76 urte, gaurko egunean, nolabait edo sortu zen lehenengo Europar proiektua edo, bai, batzeko proiektua.
Schumann izeneko politikari batek, planteatu zuen igual ondo zeola Alemania eta Frantzian artean egondako borroka potente horien ondorioz, nolabait edo, laguntasun bat edo bidaltzea, bai? Eta bihar, eta kuriosoa da, nola jartza ditugun batzutan ospatzkizun egunak eta bar, arganiaren eguna da, ez da, argania ezagutzen dut zuen. Ez? Zuaitz bat, ateratzen dula olio berezi bat, arganiako olioa oso ona omen dela, gauza batutarako, biharko egunean dakagu egun hori, bai, ospatzen du. Txampuetan eta erabiltzen da. Hori da, asko erabiltzen da, kalidade handiko olioa delako, txampuetan jateko ere bai, baina zeratzen da. Da oso zuait txikia, baina ematen dula olio oso zera. Eta iruditu zaizkit bian politxea pixkat gaur gure egun hau, ere da, Europar Batasun den handi hori, baina gu txikitan, bai, egiten dugun zerbait, lehen Txominek esan duen guzti hori batzea, eta badu gure eskolak eta bertan ariko diren lanian ere, bai, batzuk kableak bilatzen, besteak garbitzen, bai, eta 12 ordutako lan hortan txiki handi egiten den batasun polit bat. Eta biak iruditu zaizkit interesgarriak eta politak. Bakera batasuna, bakera gauza txikia, eta ondo dago. Bat gure buruzagiak, zuzendaria hortu ikus miran eta gauza guzti horiek, ondo. Beraz, efemeride, nola esango genuke, botaniko bat, ekarri duzu gaurkoan, Luken? Eta politikoa ere bai. Ederki. Garrantzitsua, bizi ditugun garai mugitu hauetan, hori, erreferente onak ere izatea. Beraz, horiek gaurko efemerideak. Eder, zure jolas berri hori? Lukenena? Bai, nola da? Nola egin dezakegu? Nola probatu dezakegu? Atzo gilan hitz egiten, azkenen efemeridena Lukenek aitortu zian. Galdu dugu, Eder. Bai, galdu dugu. Ze aitortza egingo zenion, Luken? Bate daki, baina behitu ikusi, etzen kontatzeko. Boikoteatu dugu. Orain Eder bueltatu zara, esan. Lehen probetan gaundela askotan juningo zait. Hori da. Lehen brometan esan dugu Ederren ordenagailuarena eta crowdfunding bat egitearena. Ez da inbroma. Ederrek, begira, kontatuko dizuet, gaur denbora dugu eta Ederrek erosi zuen duela urte batzuk ordenagailu bat. Duela zenbat urte? Bost urte. Obra inunean etxean. Eskatu prestamo bat egiteko obra eta ordenadora. Oso ondo. Eskatu zuek ere prestamo bat. Alba duzue, eskatu prestamo bat, betire ideia ona da. Orduan, Ederrek erosi zuen ordenagailu bat, eta txukuna. Pasatu dira urteak, eta ordenagailu hori, Txomin, leheno kontatu dizkigu pixka bat, espezifikazioak, ja ez da hain txukuna, ez? Baina funtzionatzeu, eta ninago obsolescentzia nola da. Programa horren erabat kontra. Osea, zergatik, aurreko batean, hori ikasi dut ni oain, etxean. Labadora puskatu zitzaigun. Bai. Eta prezio berean genuen, konpontzea edo berria erostea. Ni nintzen berria erosteanen aldekoa, baina asko pentsatzen duen batek esan zian. Eske sistemak horretara eramaten baitu, eta egin behar dugu kontra. Pues bai, konpondu beno, eta oso pozik. Bai. Ala ere, Eder, nik esango nizuke... Ikasten ari naiz ni ere. Ni lehen urtero aldatzen du mobila, urtero ezagiz mierda berri, ez ditugu behar. Ez dugu behar, gutxirekin, hori egia da, gutxirekin bizitzen ikasi behar dela. Ala ere, Eder, esango nuke zure arazoa ez dela ordenagailua, bizik eta periferiko... Bai, adibidez, aurikular hauek lagun bat etorri zitzaidala eta esan zidan, beida, Eder, erosi ditut bi, konfunditu nahizelako, zu nahi dezu, saldu ite dizut. Eta, lagunangatik erosi nitun, bai, laguna handerredo deitzen da, eta egiteta gutzen ez duen, berari favorea egitearen erosi dituen, eta bain lagun horrek esatei mierda bat. Ez dut esaten txarrak direnik. Bueno, este guztia, konek, bueno. Ja, bai. Ba, hortxe. Lukenen jolasak egiten. Bai, nola da dinamika. Bueno, dinamika simplea da, Wikipedia badauka artikulu pila ditu Wikipedia,
Wikipediak, eta badauka bain aukera artikuluak aleatorioki agertzeko, bai? Vale. Ideia guztiak bezala, hau ere lapurtua, gosariak sortu zen la vida moderna ikusten genulako. Eta, La vida moderna. La vida moderna. Eta hau ere, Wikipediana, pues Miguel Maldonado hori kopiatu diogu, bai? Baina nik uste funtzionatu ezagela, ezagit. Así que, saiakera bat egingo dugu, bale? Baina orduan garbi geratzeko Artikuluak, zein da aterako dira funtzio, eta komentatuko ditugu. ideiarik eduki gabe. Hori, jakin gabe ze ateragoa. Ondo. Bai, Eta bai. gaina zuzenekoa, osea, hau da, maravilla. Edo zer, atera diteke. Hau da, ez jakintasunaren apologia egitea zuzenean, ezta? Bai. Garaiarekin bat egiten dugu. Ez, baina bide batez, ni gonbidatuko nituzke gure ikasleak, pues denbora, YouTubeen eta olakotan pasa ordez, pues Wikipedian sartu, artikulu aleatorio, irakurri, ikasi, pues behintzat, ez? Zerbait. Vale, esan beharra dago Wikipedia ere, bida, lehen 8 minutu aipatu du, lasai jaiak ez badirela ekimen kolektibo bat, eta jende askoren lanaren emaitza direla, Wikipedia ere ekimen kolektibo bat dela, eta jende asko dagoela hor voluntarioki ekarpenak egiten, moderatzen ere, zeren askotan esatea, Wikipedian edo zeinek idazten du nahi duena, bueno, tira, euskarazko Wikipedian behintzat, badira, moderatzaile batzuk ere, aldaketak egiten direnean berrikusi egiten dira, eta esandakoa, betikoa, fideragarritasuna nolabait bermatzeko, iturrietara jo behar da beti. Bai? Wikipedian jartzen duen hori kontrastatu behar da gero iturriekin, eta hor izaten da Txikipedia ere badugu. emaitza. Hori da, Txikipedia badugu, hor pantailan ikusten ari zarete, euskarazko Wikipedia, hori esan nahi genuen ere ez, badagoela ere Wikipedia bat euskaraz, eta bueno, munduko artikulu kopuru aldetikan nahiko goian, hizkuntza gutxitua izateko nahiko goian dagoela. Wikipedia eta Txikipedia ditugu, eder, agian Txikipediarekin egin daiteke hau? Edo Wikipedia Ez, lehen behiratu eta ez dauka aukera. Vale. Egiteko, Bueno, Txikipedia, hor, eta gero ikusgelan bideo oso interesgarriak dituzuela, tartean historiako bideoak ere. Baina, bueno, venga, emango diogu. Bai, ea, A ver. Nikolai Pavlovich Ignatiev. Bueno, hor da gazue, Luken, ze... A ver. Zer da gazue esateko, Nikolai. Itxuraz, hau izango da 19. mendeko general bat edo, ez? Ez que ez dut irakurtzen ere mendik. Bai, eman kontrol eta gurpila aurrera, Bai. taula handiko egiten da, hori da. Bai. 19. mendekoa da, bai. Itxuraki, bai. Begira da berezia du, ez? Horra, argazki hortan ez da oso favorizitua gizon hau. Medalla de xente ere baditu. Bai, txapa batzu baditu, bai. Errusiako embajadore Txinan. Bai. Ez da irakurtzen zuen. Ez, nik ez dut. 1880. Bai, hor jartzen du sentimendu paneslabiarra zuela, eta ez dakit ulertzen. Zer da paneslabiarra, Txomin? Venga, guazen... Baina programa ez altzan humorezko programa, etimologia grekoa eman behar dut, ez? Pan da... Alemanian. Guztia. Noiz ait Alemanian Eslabiar guztiak biltzea. Ez? Ja pasa dugu horrengora, Txomin. Barkatu. Blankenburg. Alemaniako udalerri bada. Zema jende bizi da bertan? 7.000 ere ez dira iristen. 6.724. Oso interesgarria, Blankenburg. Eta zer du hor, ringoa. Jaiotza tasa jaisten ari da, Bai. Jaisten ari da nabarmen gainera. Baina, klaro, eski hau da bat Blankenburg. Egongo da gut Blankenburg bat. Nik ere pentsatu dut. Eta goraka junko da bertan. Porque Blankenburg bat egotekotan, zergatik egongo zea bat Blankenburgen. Eta ez gut Blankenburgen. Zema gauza ikasten diren. Oso divertigarria da jolas hau, Bai, oso. Ikusi hor, tak, Alemania erdikalde hortan. Oso ondo. Mira, badakigu, gauza berri bat ikasi du. Venga, beste bat.
Ausazkorria. Francisc Michel. Euskal Herria, hausen. Ze Ala, Francis Xavier Michel da. Poeta edo, ez? Bai. Baina... Bai, ez dakit eder. Bai, dinamika hau eder pixkat zaila egiten da, ez? Bai, Emoia berakunda. Emoia berakunda. Anualia da. Bai, kordata filumekoa. Claro. Badago ezagutzen munduan, Jesus jainkoa. bai, zenbat gauza ez dakizkigun. Hori da, ikasi deguna, Gehienak. tarte hontan, eskerrik asko eder, zure... Jakin, ez dakit jendea galtzen goazela, baina... A tope. Eder ere galdu dugu, ja dagoeneko. Ze jendea sartuko zen, gosaria, opa, animo, ritmo, tal, jaiak. Bai, Pavlovski, generala, no sé qué, barri ministroa, eso da. Zoragarria gaurko programa. Bueno, agian komentatu dezakegu pixka bat, zer moduz, eta hemen jendeak ere txatean idatzi dezala, zer moduz jundiren lasai jaiak izan ere hau egiten dugu astero, astelenetik ostiralera, eta bueno, joaten gara esaten egun hortan, zer gauza egoten diren, zer ekintza egoten diren, eta bueno, gaur badakigu, zer gertatu den astean zehar, zein izan da zuen ekintza gogokoena edo zuen momentu gogoangarria, hola, aste hontako jaietan. Txatean ere idatzi, zer da gehien gustatu zaizuena jaietan? Adibidez, Lukenik nahikoa garbi eukiko du. Ni atzo tanke batek zanpantu ninduen, literalki, saskibaloien ari nintzena, eta bendik nago kolpea buruan, masaile zurrean, 3 saietxa uste eta utxita ditu dela, belaunare bai, orduan horrek markatu du nire lasaile aste guztia. Uste, azken urtea saskibaloien. Kontu zibili behar da, esan beharra dago, goizean egiten dugula gosari bat irakasleok, eta tartean ere gure lankide Isabel ere tartean zegoen, eta ederri debekatu zion zuzenean futbolean aritzea. Zeren eder, zer gertatu zitzaizun zuri lasai jai batzuetan futbolean aritzeagatik? Ni uste ja hori pasata hola, ez urtero berdina hola, gazteia zu eta pues hori hain dela 2 urte belauna gutxi, digamos, 3. aldiz, nahi bizitzan, así que, ez diazu esan behar badaki, naizela gehiago jolastuko nire bizitzan. Baten ematek idatzi du jolasak, beste batek... Hori da. Hemen esaten dute txatean eder, pasatu beharko dezula boleira edo brilera. Ez da ere, proposatu nun atzo petanka itea, oin modan daola, eta igual, petanka ingo balitz, bai. Bai, petanka ingo balitz, bolak joko zizun belaunean, seguraski. Baita ere. Luken buruan, kopeta... Neri buruan, jantentzatzen. Beraz, badakizu, zuen irakaslegia badute adin bat, adinean gora goaz, eta... Nik ez dut esan, nahi gehien gustatu zaidan astontan da, gosaritan egon den tarte bat Wikipediako artikuluak komentatu. Bai? Hori gustatu zaizuna. Piar, gustatu zait. Bai. Asko ikasi dugu. Bat Blankenburg deitzen den herri badagola, Alemania, Turingian. Eta gero, pan eslabiarra zer den. Bai, zer den, hori da. Eta baita, ez dugu goan jada 3. Hortaz oso dinamika aberatsa izan da. Inigok eta Martak esaten digute jolasak gustatu zaizkiela. Ino jarri behar duzu ze jolas, ez? Jolasak izan ditugu ia egunero, ez da? Bueno, atzoko jolasak. Atzo zian hori jolasa eta 5 minutu faltatzen. Bale, horiek izango dira. Eder, ikusleak ere behar izaten dira finaletan, esaten digu Ainak, beraz. Egon ginean, animatzen. Arbitro animatzen, ea pixka gehiago muitzetan zen. Futboleko. Futboleko arbitroa, egia da. Ikusleak ere hemen behar izate ditugu, Eta jokoa
amaitu, eta jendea berreskuratzen goaz. Izugarria. eske nik ere ikusi, Ah. Denak, joko edo jolas guztiak gustoko dituztela Iñigok eta Jolas Martak. guztiak, hombre, Joder, hortxe. zein ondo. Zein Txomin, ondo. zure momenturik gustokoena zein izan da jaietan? Jaietan, Bai. asko dira. Orain arte bizitako guztien artean. Orain arte. esan Orain nahi arte, didazu, astelenetik niri gaur bizitzaz- arte, astelenetik Ah, ederren mira. jolas zoragarri. Ba, adibidez, atzo DBH eta batx bateko ikasleekin, hola, zapitxora jolasten da egon nintzela, momentu honak edo pasa genituen. Baten batek, bueno, tira, kolpetxoren bat hartu zuen, Mhm. baina, bueno, barreak eta izan ziren presente eta momentu polita izan zen. Baita ere bazkaria, ez eta irakasleontzako bakarrikan izan, baina guretzako ere momentu polita da, elkarrekin egoteko, hitz egiteko. Eskerrak eman bestalde, bueno, jangelan lanean aritu zen guztiei, eta, bai, atzoko egunarekin edo geratuko nintzateke. Ederki. Ba ni ere atzoko eguna eta ederren jolasa ere eta gosari hauek, ematen zuen ez genitula egingo eta hementxe gaude. Igual aitor dezakegu hau izan zela atzo bazkarian sortutako ideia. Bazkalostean esango nuke, bueno, Berez ez zuen asmorik aurten, hori da. Egun nabaritzen da pixkat, bai. Bai, erritmoari dagokionez eta... Bai, hau, Bueno, txominek bazukan jolas bat, igual jolas hori... Bai, igual horrekin divertigarriagoa dela. gaur dia gosariak porritx edition, Bueno, Hoi da, ona. pixkat porritx. Txominek jolas bat prestatu du, egia da, ez dakit sarreraren bat edo dugun horretarako. Bira, aurten zirte dozart egingo dugu? Ez dugu prestatu, zirte dozart. Egia ala gezur. Da. Egia ala gezurra, beraz, egia ala gezurra, begi bien artean, sudurra. Txomin, egia ala gezurra, zer prestatu diguzu, kontatu? Simpleki, partaidetza pixka bultzatzeko, txatean zaudeten, bueno, guztiok edo parte hartzeko aukera eukitzeko, idatzi behar dezuen gauza bakarra da, nik esandako esaldi hori, egia den edo gezurra den. Ez da besteik egin behar. Egia idatzi. Gezurra idatzi. Eta ea zeinek asmatzen dituen nolabait esaldi gehien, nik 10 botako ditut, denbora baldin bakau, eta segundu batzuk utziko jendeak txatean erantzuteko. Bai? Ados, badakizue. Izango litzateke adibidez, bai? Lasaia ikastetxeko patioan, igerileku erraldoi bat dago eskutatuta, patioaren azpian. Zuek ze uste zu egia dela edo ez? Ni entrenatzaile nintzenean hor, futbol zelaia zenean artxintxarrestoa. Bai, ostras, historia buena da. Egin zuen asteburuan, geneukan partida haste hartzala, kondura dutu ginen, zelai erdian zulo bat zegola, eta gela bat ikusten zen hor behian. Eta Ramon Landa etorri izan dana tapatu eta partida jolastu genuen. Baina, esate genuen, zeden kontra egungo da futbol zelaian azpian. Hor, Zarbide guztia. bai ez? Hor zegoen gelaren bat, bai. Bueno, hori. Patioaren azpian jakin igerileku erraldoi bat dagoela. Ez da egia, dago garaje handi bat. Bai, zuek hartu, noizbait, ez dakit, patioa hola buskatzeko zerbait, eta hasi, bai, zuloa egiten, ez? Pero hainoak esentute alakorik. Hombre, orain gainera belarre artifiziala dagoela eta agian justu ez da... Patio beste patioan esan duzu. Bai, bestean. Segurazki mantenuko, ez dakit, langileak ere eskertuko dute. Eskertuko dute, bai. Uxerrak eta Inaziok segurazki pozik hartuko dutela zuen proposamen hau. Eskatu erramintak beraiei. Bueno, guazen, lehenengo galdera, edo, galdera, ez da galdera, lehenengo kontua, lehenengo... Gogoratu, txatean idazteko arpidetuta egon behar duzuela, Arpidetu, eta arpidetzen zeaten bezala, momentuan ehalko duzue hasi. Tak, eta ezin baldin badezakezue idatzi,
pantailari, ez dakit, oiu egin. Hori da. Egia, gezurra! Zuen Eta gurasoek guk eskertuko entzun dute. dugu. Zuen gurasoek Hori da. eskertuko dute. Bale, lehengoa, adibidez, San Juan Bautistak Loiolako lasaie eraiki zuen. Hau da, Berak, Egia. bere eskuekin. pertsonaia historikoak, duela 300 urte edo hiltzanak, egin zuen gure eskola, bere eskuekin. Lukenek esaten du, egia, txatean, apiskat utziko dugu kartetxo seguro. bat, Zalantza gabe. bestela etzan deituko lasai, deituko zan Claro, beste deituko zan. izen bat izango zuen. San Juan. San Zer Juan, nuke izango bere irudia, osea, zergatik. Ez? zergatik bere argazki bat. La logika guztia du. Inigok eta Marta gezurra dela diote. Hola. Gezurra. Ez dakigu. Ea beste norbaitek jartzen duen eta bestela esango dugu, zein den. Bai. Nik uste sariren bat edo eman behar genuela. Parte Hortxominek ditu hartzen, pañoluak edo ratzean. hori da, zerbait... Edarren kaskua. Besteren batek egia dela dio. Abi Abimunumer. Munumer. Abinumer. Abimunumer. Zaila... Bueno, gezurra dela esan behar da. Puntu bat, Inigo eta Martaren. Vinga, Inigok jungo naiz- eta Martak, Tungo naiz hemen Una apuntatzen, apuntatzen, Hemen bai. horri zati bat dut, eta... bai, Ingo horri eta zati bat, Martak. bai. Horri bat ere osoik ez dugu eukiko. Bigarrena, gure ikastetxea, ategorrietan, eta txakur baten izena edukita, nolabait, hasi zan, Donostian. Ategorrietan, Ategorrietan eta txakur baten izena zuela. ategorrietan... Inigok eta Martak baietz diote. Ez, apuntatzea. Barkatu. Edo saria. Igual Claro, saria. pentsa txomin, doala pixkat, lar txiki bat dagoela, Orduan, Hori da, beraiek noski. komentatzen dutena Aurrekoak. eta gure interbentzioak izan dezakete 10 bat segundun tartea. Hementxe, Munuk abik ezetz. esaten du, ezetz. Ez. Ez, gezurra zela. Ez. Apuntatuko zeitut hemen, Abi puntuak eta Munu eman. atope dabil, Munumer. Abi... Lasaie dalmata, orduan. Zan, Ez, koker. horrela, osea, egia izango bali. Inigo eta Marta gezurra dela diote. Lasaie eta egia. Hemen buruz burukoa dugu. Bai, Bueno, egia da hau. Bai, ez luken. Hau egia da. Bai, ibilizeatenak horre jesuiten inguruan, gaur jesuita diren ze hortan, hortzegon, eta San Bernardo zuen izena. Oi, bai, San Bernardo, ez dalmata. Ez dalmata baino, San Bernardo. Oso ondo, hirugarren bat. Gero Donibanea juntzan, edo ez dakit noa juntzan. Ai, barkatu orain edo beste batek ere erantzun du. Ai, ez tigoiko, baina lasai, ja apuntatzen goaz. Eneko eta Leire. Kontuan hartuko dute, Eneko eta Leire jarriko dut. Bueno, ez jarriko dut erabiltzaile izena, eta horrela gero badugu. Vale. Gezurra esan du, beraz, utxa, apuntatuko diogu. Kale. Hirugarren galdera bat. Lasai Donostia ikastetxea, Loiolara, bai, orain dagoen nolabaiteko lekura, 1942an. Hasi zen. 1942. 42. Badago zaila da, oroigarri bat. Ai, plaka bada. Eskolan. Inork ikusten ez duena, inon badago. Beraz, Hori Denak jarri ikusi zan- eta ez fijatu. plaka hori jarri zan, Anderredo Txomin eta ni ikasle ginen garaian. Egin zala jaialdia eskolan. eta- 20. mendean. Bai. Bueno, pista bat da, Txomin, pista bat. Galdera errepikatu berriro, Txomin? Edo Bai. afirmazioa? Hale, geure ikastetxea, Lasai Donostia, bai, Loiolan dagoen ikastetxea 1942an, nolait, bueno, pues, fundatu zen. 1942, Luken kontestu historikoa gutxi gora bera munduan, aprox, zein zan? Terrorifikoa. Imagina.
Gerra mundial. Iñigok eta Martak gezurra dela diote. Gezurra. Zenbakiak aldatuta urte horri, Amerika deskubritu zuten. Bai, zenbakiak aldatuta zure jaiotza urtea Bai. ere bada. Zenbakiak Bai, aldatuta. Osea, esan tokiz aldatu. Bai, 1942 izan beharrean, baldin bada Beste batek 2026 da 2026 aurtengo urtea. Abik gezurra dela ere dio. Ema eta Noa. Ema eta Noa. Hauek ondoko salduta bilatuko zuten. Eta esti goikok ere gezurra dela. Lukenek Hirurek egia. gezurra, Lukenek egia. Bueno, Lukenek ez daka ideiarik. Ze... Noak ere LHB gezurra. Bai, gezurra. 1953an nola baite hasi zan ikastetxea martxan. Bateren bat ja bilatzen arituko da. Hombre. Claro, ordena Wikipedian, Wikipedia. Ederrek erakutsi die, hortxe, el santo grial. Vale. Beste bat, hau orduan, duen erresagoa. Apuntatu puntuak, Bai, bakarrik Marielak ez da? Ez. Ez. Denek Iñigo asmatu. Egia eta ez. Martak, Danek puntu bat. osea, ematanoa, denek, bai. Vale. Esti goiko. Bat. Ederki. Osea, eneko. Bueno, laugarrena, a ver, hau igual azkarxeo edo erantzun daiteke. Aurtengo, lasaieren nolabaiteko goiburua edo leloa, kompromiso da. A ver, aurtengo leloa egoten da beti, ikasgela guztietan, abesti bat egiten da, urtero, Gogoeta, zieran, bai. gogoetak, hori da. Eta kartelak irauten du oporrak, udarako oporrak hartzen ditugun arte. Beraz, bueno. Gelaren arabera. Hori da. Gelaren arabera, bai. Nik uste hau izango dela mini punto, espero dute. Guztientzako mini punto izatea. Bueno, oso erreza delako, hemen Iñigok eta Martak esaten dute egia, Lukenek gezurra, Lukenen gelan ez dago kartel hori. Enekok eta Leirek esaten dute egia. Bai, itxingo du pixka bat, beste norbaiteke... A ber, abi edo... Bai. Ema eta Noa dira, Hori da. Hori, Ema eta Noa. Baina ni apuntatzen ari naiz, erabiltzaile izenangatik, gero begiratuko ditugu. Noak egia dela Edo dio. beste hori beste LHBko. Noa. Noak ere egia, eta hori da, Ema eta Noa. Eta emana egia. Hori da. Bai, asmatu ez, bai, aurtengo leloa kompromisoa da. Mini punto guztiontzat, Luken entzat izan ezik. Baten bat asmatuko ezu, Eder? Osa, Eder, Luken. Nik neuk ere ez dut asmatu hain. Baina, Eder, zuk zeuk ere asmatu, baten bat. A ber, geure ikastetxean, bale? Lasai Donostia ikastetxean, 500 ikasle baino gehiago daude. Bai zera, 500 no izango dira guztiun baino gehiago. Gehiago. Ya estamos. Egia la gezurra. Exageratu bat. Atera kontuak, Zenbat, Txomin? 500. 500. Bosteun nik ez dut entzun aldera, beste... Zesan dezu. Oso, ondo. Gero, klasea ematen dagoela, batero mati esango dio, a ber, baino egon adi, nik aboia da. Denbora kontrolatzen. Zeian luzatzen ari gea. Lasai Donostia ikastetxean 500 ikasle baino gehiago daude. Hori da esaldia. Ez durra. Eta hor ja, erantzuten, egia. Ez ginateke kabituko. Egia... Zuzendariak esaten du gezurra. Zuzendariak gezurra esaten bali madu. A ber, norke mateioen kontra, honi. Hori da, jakingo du, ez? Excel batean egongo dira guztiak apuntatuta, edo... Idazkaritzatik pasako zen gaur goizian. Segurazki. Galdetzea. Egia dela dio LHBko Noak ere. Azkenengo segundutxu hauek.
pim, pam, pim, pam, pim, pam. Eider, zuz ez daude, denbora kontrolatzen erantzunak edo denboran sartzen direla bermatzeko. Bai. Eskerrik asko. Bueno, beraz, Bai, egia da, bai, egia. 500 ikasle, baino... Ez da gile izango. Bai, eta bikoitza ez gea izango, baina... beraz minipunto guztiontzat, ezta? Hoi da, minipunto guztiontzat. Venga, Txomin, azkena, zeren baditugu lasterketak, eta badu txistea, eta guk ere mugitu behar degula, eskolara jun behar degula laizter, beraz... Beste bi, bai, beste bi galdera, Jo, ezin da hemen txatean, ezin da jarri, hola, galdeketa bat. Galdeketa bat. Bai, sortu bozketa bat, hasi galderen saio bat. Eguraldia, ez dugu jarri. Hala, eguraldia! Venga, guazen espoilatzea. Ba, Txomin, venga, a ver, zin da galdera. A ver, lehenengoa, Luken irakasle izan aurretik, albaitaria izan zen. Txipiroietan aditua gainera. Egia. Luken irakasle lanetan hasi aurretik, albaitaria izan zen, txipiroietan aditua. Egia, borobila. Bira, sortu dut bozketa bat, txatean, bozkatu dezakezue. Bai. Bai edo ez. Eta gauza hauetaz enteratzen gea, orain, Claro. Bueno, ondo. Inoiz ez da berandu, ojo, bai irabazten oraingoz, bai ezko bozkak bakarrik. Bai, baina eta gero nor bozkatu duen ez. Amaitu bozketa, eman behar diot. Bai ezkoak, 171 batekin, uste dut orain jende gehiago ari dela parte hartzen. Larrexago da, agerian gelditzen da. Venga, amaituko deu bozketa, ja! Amaitu da bozketa. 7 boto, bai 171, ez 129. Nork bozkatu duen zer, ez dakigu. Horregatik ba. Minipunto guztiontzat. Ez minipunto. Ez da, Luken, bueno, ez dakit, berak esan barko igu, baina... Ni txipiroietan aditua jaten bai, baina... Gehiago ez. Ema eta Noak esaten dute baietz. Ez. Probatuko dugu beste metodo bat, venga, guztiontzako minipunto bat, hortxe... Guztiontzako, bale. Bai. Eta azkena zan, edo da, bai? Felixen izenak zoriontsu esan nahi duela. Bai, edo ez. Zoriontsu baino igual pozik, ez? Feliz. Ara, zer egin dut hemen, galderen zerrenda. Eta zergatikan egongo den zoriontsu? Pues ja jubilatu da. Jarri txatean, ez eman galderen zerrenda horretara, Hau izan da... Hau oso dinamikoa da. Bai. Ez zergati, baina hemen ere 30-etik 26 pertsonara. Bueno, a ver... Ja, egia, venga, ba. Azkena, venga, ba. Danak eguraldian zai daude. Ni bitartean batuketa egiten joango naiz. Egia da. Inigo eta Martak asmatute, bai. Egia. Eta baietz diote Enekok eta Leirek ere. Bai. Bueno, egia da, bai. Ederregia da, kasi. Bai, izan du. Baina bai. Felix. Egia da. Bai, Felix esan nahi du zoriontasuna, nik endekien. Zoriontsua. Felixek ez du esan nahi katua? Bai, baina, osea, hortik handator. Baita ere, baina hori beste historia bada. Katua zoriontsua da? Bai. Jarri katutxoan emoji bat txatean. Felixen alde zaudetela adierazteko. Bueno, Txomin, zora harria jolasan... Horregatik ere Felix katua, baina tira. Uste dut nahikoa berdindua dagoela, eta horregatik parte hartu duzuenok izango duzue sari bat astelenean. Izango duzue. Bai. Gaur Eneko bilatu eta eskatu diozue. Zerak emango dizue. Eskatu behar diozue Enekori sari bat.
Enekorekin Goxoki kontaktuan bat. jarri gaitezke, a ber, nola... Goxoki bat. Idatzi dugu, baino liatu dagoa. Bai, Ah. bale, eguraldia, esan dugu, bueno, eguraldia agian bukaerarako uzten dugu eder, eta agian Vale. lasterketa bat edo jarriko dugu, behintzat. Bai, venga, Vale. hau animatzeko. Euraldia zu jarriko duzu. Nik jarriko dut, nik hemen badut hemen, zuk partekatu agian orain lasterketa bat, ja, egia da, gehien funtzionatzen duna gosaritan, badakigu direla lasterketak, eta daramagu ordu bete luzatzen, txorakeria batzuk hemen. Bueno, gaur bi gauza ditut. Lehenengoa da, ere galdetketa jar dezakezu Ander. Bai, Da, hause. Lasterketa baino da, laberinto bat, bai? bale? Eta laberinto bera ingo dute katu batek, xagu batek, txakur batek eta hamster batek. Eta ea zeinek lortuko duen Galdu dugu. Zer esan du bitartean? Esan du, katua, ez, nola da? Katua, xagua, txakurra, hamsterra. Txakurra eta hamsterra. Bai. Katua, xagua, txakurra eta hamsterra. Zeinek lortuko du? Itxoin, A ber, bale. Biki. Bai. Dio kaka egite dula leku guztitan. Entzuten nauzue? Bai, Bai. Vale, eta bideoaren segundu baten entzuten dena dugu. junintzak. Azkarra Bai, omen bai. da aika. Bideoaren entzuten zue? Bai, oraingoz jendeak dio hamsterrak irabaziko duela. Anda. I Bueno, moi Dr. bideo txiki Max. omen da. Very smart, curious, always hungry and lazy. Bai, bai, bai. Bueno, batzen ikusta, Hemengo lehenengo bateren bat bezala. lehenengo sagua abiatzea. Zuek zein uste duzue? Bea, bakoitza Sagua. batekin. Ander Ah. katuakin jarriko dugu, fijo, Bai, eta besteak, Nik xaguarekin. zu sagua, ni katu Zutxokin? zalea naiz. katua katua ez, hamster edo txakurra. Ah, bietako bat aukeratu behar dut. Bai, biak gelditzea. Pues... Venga, ni txakurra eta paretak zu zer di... hamsterra. Venga, ni hamsterra, venga, ba. Vale. Ah, irtera hor daka? Hau da, zer, Claro. laberintu guztia? Bueno, ja bukatu du. Hor dakau denbora, saguana 41 segundu, nin txakurra. Ah, txakurra. Baina, gaineti behiratzen du honek. Ez que hori da pentsatu duana. Alere, Bai, baino alare guztietan sartzea, karo, hau da, sabueso eta hor dana guztein du behar du. Bai. Ja, motel dijoa, ez Bai. dakit, Liatu da. hor geldi. Aupa, hamster. Ez da hamsterra, lehenengoa da sagua. Ez, bakit. Ah, vale. Gure... Eta zeitxomin, nik ikusi dakat. Pelota. Horregatik aukeratu. Bandoa. Ai, Bueno, Dios. baina hori ez da bidezkoa, esan nahi dut. Blokeatu, zai. Karo, xagua bolan motelago ibiliko da. Ez dut ezer ulertzen. Ah, batera eta bestera ibili dela. Baina zergatik gaur Ni sentitzen dut, baino galduta dabil zure aukera. Eder, Baina baina ez- zergatik dabil bola baten barruan? Porque hamsterra ezin da bakarrik utzi. Nola ez ez? Ies egiten du. Ez? nola Ez dakit, hemen albaitaria luken izan da. Osa, que berari galdetu. Txipiroiena. A ber, katua. Hau da niri. 3 Katuak? minutu, hamsterra, txomin. Bai, bai. Ja. Hala ere, esan behar dut, niri hola animaliak erabiltzea holako divertimenduetarako. Ja, ez dakit honena denez. Ez. Baina da esperimentu bat, Hau da, ez. ikerketa da. Kontzientzia eragozpena, Kontzientzia eragozpena aitortzen dut hemen, eta... Eta xaguak irabaziko du, Baina Hemen- gero jaten ondo eman ziete. Hemen bozketan jendeak hamsterra, jarri du. Ez da, Bai, jartzen. ba... ez dakit. Ba, 3 minutu. Claro, galduta dago. Bai, Claro, ez genekien ibilgailu batekin edo sartu hartzenik. claro. Hala ere, katua, claro, hemen niretzako, katuak ez du nahi bilatu irteera, esan nahi, katuak nahi du dana... Eta, Ander, orain, beira, saria ere banatzen diete. Ah, claro, noski, Ondo orduan, zaitze dituzte, beira Bai. zen gaia polita jarri. diote, gaina, Paternalismo maite kuriosa maite. da. bai, Ai, txakurra. Apa txakurra. bai, ama gaixoa. Beha ze pozik daude, Ander. Bai, bai.
Zuek bideoa ere lau frame minutuko... Ez, guk hemen ondo Ez? ikusten Ondo dugu, ikusten Txomin. duzu, Emisioan ez? ondo ikusten ari da, bai, Ah, gure vale, lagunek vale. ondo ikusten dute. Ia sagua, ze Bueno. gauza polita. Bueno, txalo handi bat, eta nahi bat zuen beste badakat, baina... Eta orain hiruak bata jaten du. Bai, eta biak hirua. Eta gero jabeak txakurra. Ez, bai, jazta, hori ez. Nahi zuen beste bat ikusi... Lukenek uste dut, Nik alde egin beharra dakatia. Vale, pues ya usten dugu bestela. Osea, que... Ze bestea oraindik okerragoa da. Okerragoa. okerragoa zezentzutan. Zer zentzutan. Animalien, ere. Ez, osea, animaliak gela batean daude, baina... Borroka. Bai, Battle of RF Cars Cat ezagize jarrita YouTubeen ikusiko ez. Zer? Da, borroka bat, globoak, Puxikak zanbatzea, edo- puxikak zanbatzea, Baina Eta animaliekin. kotxe Mira, aurten batzuek, erabaki ez, dezutana, kotxe batzuekin. animalie, bale. Ja, eder ba ez. Honek ez du pasatzen gure filtro etikoa, Bueno, Hemen ikusten da improvisazioa dela, ziaro. atzotik aurrera Gure txatean, aukeratu hartzan zeuzen. Gure txatean jendeak ez du bat ere asmatu, zeren emaitzak dira hamsterrak 175 dauka, xaguak 125 Bueno. eta irabaztea izan da, katuak 0 eta txakurrak 0 ere. Egia Lau esan ere, pertsone bozkatu dute, lau osea, que pertsone batetan bai. sartu du. Eta hietako bat ni izan naiz, Asmatu den bakarra. Eder, Bideo ikusi ostean. eneko ez dago, txistea, enekoren txistea, horrekin gero bukatuko dugu eguraldiarekin, txistea, nondik aterako dugu txistea? Zer egingo dugu txistearekin? Bueno, hau, Anderrek esatein neri komentatzeko, baina Anderren Bai, deskubrimendua da. Nere Eta proposamena. orduan errua berari, bota. Hori da. Erakusteagatik. Bai? Bada webgune... Ni alde ingoet, majos? Oso ondo Luken, bueno, Bale, Luken, gero ikusten gea. Eskerrik asko ondo pasa, gaurko Gero. eguna, hau palasaile, asko gozatu, eta asko gastatu hor proegako Hori da. postuetan. hori da. Bueno, Eder, Aio. eskerrik asko, Luken, aio. Ni esker, Bai. Luken. Kada bat. Orain utxune bat ikusiko da hemen, Lukenen zeran, zera hontan, eta hortxe, holaxe. Vale, jarraitzen dugu hemendik. Eder, zer da hau? Oraintxe partekatzen ari garen hau. Txistak.eus, hor dituzue txistak euskeraz, askotan ikasleak esate dutela, txiste bat, baina erderaz, euskeraz ezakit, pues beira, hemen badeztue aukera txiste berriak ikasteko eta euskeraz. Batzuk oso txarrak dira, beste batzuk ona. Txominek kontatuko izue bat, lehen egon da saltzeatzen da aukerak eta bat egiten, orduan gaur joan txomini utzeko diogu. Baina nolatan, hola, de repenten, baina ja, ikustez, por cierto, zuen txistea bidaltzeko aukera ere badezue, bai? Zure txistea bidali edo botoi hori sakatuta, txistea idatzi, eta gero jendeak, bueno, incluso boskatzeko aukera du, zein gustatu zaion eta zein ez. Baina hau, bi ondarrale basamortotik doazela eta batak besteari kriston manifa dago hemen edo esatea, hori txistea da. Zanait, Jende asko osea, dagoelako, imaginatu zein izan den eder nola baiteko jokabidea, non esan dian, venga, kontatu zu, eta bera, joan eginda, osea, A ber, stop. nik esan behar dut, txiste bat kontatzeko erdia baino gehiago Ai. izaten dela jarrera, eta nola kontatzen. Ah, vale, venga, Zuek irakurtzen vale. badezue, boi Para, izango pam, balitz pam, bezala, pam. Ei! ez? Edo periodikoa Zein izango balitz herrik bezala. dauka behi bat eta triku bat alkate bezala. Param, pam, pam, pam. Mu, trikuk. Vale, ez zaizue gustatu lehenengo txiste hau, beraz, bozkatu beraka, eder, maiozu beraka, eta beste bat agertuko da. Mutrigugoa. Ez, gorak, bale, gorak, hau. Ah, beste bat. Zer abesten dio platano aita batek bere alabari. Lo hartu dezan. Nana bat. abona da. Hau hona da, emaiozu gora. Banana sanana. Txomin.
ananas. Ananas. Non egongo. Ai, Ah, hau hori oso ona da, irakurri duzu. Txomin, hau oso ona da. Bai, izugarri. Erromatar garaian, garai bat izango balitz. Berdin dio, antxen, bai, Kristondorengo lehenengo bendean, hor Erroma irian, batek besteari esateio. Asmatuzak zenbat egun niaken bai kaka ingabe. Eta besteak, ez motela inbeste ez, paran Ederki. azaldu behar da, bai. Erromatarrentzat 1000 urte dialako, bai. Orduan hor, 4.000 urte behintzat bazian kaka ingabe. Bueno, argi dago, esperimentoek, esperimento bat egiten denean, batzutan, India jarri ez da. zer? 4M 3 gehienez. Eta gaizki idatzita dago. Bai, literaltasuna hori da. bilatzen baduzu Argiak. ez du zentzurik izango, txisteak dira. Esperimentoak batzutan ondo ateratzen dira, beste batzuetan ez dira oso ondo ateratzen. Goizeko 11ak dira. Jendea juten ari da. Jendea juten ari da, eskolara juten ari da. jumar dalako. Beraz, eguraldia ikusiko dugu, agur txiki bat egingo dugu, eta moztuko dugu emisioa. Eguraldia, Raulen eguraldia, azpititulokin, zeren grabatu zen, errepide baten ondoan, eta hortxe. Jarriko dugu eguraldia? Bai. Venga, aurrera, Raulen... Bueno, eta bagoaz ja, agurtzen gea eta horrekin uzten dugu. Horrekin uzten dugu? Bai, ja ordua bada, 11 ni eskolara igo bar naiz baita ere. Bai, nik ere badut bidetxo bat eskolara. Bale, bueno, eskerrik asko guztioi parte hartu duzuen guztioi, gurekin konektatzeagatik, momenturen batean hor izan gera 40, 40 izan gera, eta, bueno, mantendu dugu, 20-40 tarte hortan, hor izan gera. Eskerrik asko, gurekin konektatzeagatik, badakizue ez genuela asmorik egiteko gosariak, izan ere beti ezin da, bizitzaren egoerak eta izue, beti ere ezin da, baina, zuen kariño guzti hori jaso dugu astean zehar, eta esan diguzue, ez, zuentzako ere momentu kutxuna zela, eta horregatik nahi izan deukeinu txiki hau egin, improvisazioz, gehiegi presatu gabe, baina gosarien benetako muinera bueltatuz, dela elkartzea, gure komunitatearekin, gure eskolako jendearekin, bale? Beraz, muxo handi bat, besarkada bat, oraindik ez abukatu handiena geratzen da. Eguraldia. Eskolara, eguraldia, ea zer jarri behar duzuen eskolara juteko. Raulek esaten dizue, gaurko eguraldia berezia, gainera, polit-polita. Ikusi, aurrera, Raulen eguraldia! Eixo kuadrilla, hemen berri bere, ohitura zarrai jarraituz, eta zuek eskauta, hemen gaude berriro aurten, eguraldi ematen. Konturatzen zeate, eguraldi ederra egiten dola. Hemen txe, aterpean, aterpe xamurrontan, ondo hemen gaude, grabatzen, eguraldi ederra egiten dolako. Eta gaur zeguraldi, bikaina baita ere, pare, aterki eraman, eta jartxea, eta mangapozako gabixeta, baina eguraldia erra, beti bezala. Ondo pasau, bazkarin, jaietan, eta jolasak egiten, eta gero gauen dantzaldin ere bai, ederki. Bueno, dakizuenez, ostira hontan gure Felix jubilatu da. Felix gizona handia, mai gizona gainea, gure bereekin zaudenean ez aspertzen, gustora egoten gea beti, eta gizon ona, irakasle bikaina. Zuek izan dezue batzuk irakasle bezala, beste batzuk guraso bezala, eta konturatu zete, ze pertsona ona den, ze aholku onak ematen dituen, eta ikasleek oroimen oso politia dauzkate,
berarekin, oso bikaina. Guk ere, lankide bezala, ezin hobea, gurekin beti oso ondo portatu da, beti laguntzeko pres, bera ere gauzak antolatzeko, aurrera emateko, beti hor egon da, lehenengo laguntzeko, lehenengo gauzak aurrera emateko, eta beretan pertsona bikaine. Hor bat zeon, nola baiteko bera ere kristauna eta sinistuna. Orduan, azkeneko oroimena bezala, gogoratu behar dut, Juan Bautista bataiatzaileak Jesusi buruz hitz egin ziotenean, esan zioten, eta zein da gizon hori, benetan bera alda Jainkoak bidalitako pertsona eta berak esan zuen, edo bere gana juntzana esan zion, bai, ezin dizut esan, baina bere obragatik ezagutuko duzu. Eta Felix ere bai, Felix ere ez badezue ezagutzen, ezagutzen dezunean konturatuko zeate, bere obragatik, bere egintzagatik, bere jardueragatik, bere izateko moduagatik, ze pertsona hona den, eta ze pertsona bikaina den. Bueno, aio eta ondo segi. Izerdian eta lepo zainak egian, beso ez da botzez, bortzez eta aginez, lagun bat zorionez, ikusiko dugunez. Beso ez da botzez, bortzez eta aginez, lagun bat zorionez, ikusiko dugunez.